Tafallako alkatea da Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federazioko presidente aukeratu zuten aurrekoan. Xabier Alkuaz, egunon eta zorionak. Egunon eta eskerrik asko. EH Bilduren hautagaia zinen, espero zenuten PSNren babesa edo ezustekoa izan zen azken orduan? Ezustekoa ez azkenean gauzabek ostegun arratsalde gauetik genekien PSNren eta haien babesa izango gehi denuela eta ostiralean berretsi zen. Xabier, UPN-eko hautagaia Alejandro Tokero, Tuterako alkatea, galtzaile, gainera, bere esanetan PSN-ek eta zuek, nola baiteko trukea egin zenuten, ezta? Nik hau zor dizut, trukean hau ematen dizut. Bueno, azkenean maiatzean hauteskundeak izan genituen eta Nafarroako gizarteak, gobernu aurrerakoiak eta ezkertiarrak nahi zituen, ez? Alik eta leku gehienetan. Eta federazioaren lehendakaritza izateak horren aurrera pauso bat edo beste pauso bat izan da eremu hori sendotu dugu, ez, Nafarroako ezkertiar eta aurrerakoiaren eremua. Hori da gure. Beraz, ondorietako bat izan daiteke Nafarroako eskuina berriro bazterrean geratu dela, ezta? Bi legealdi izan dira aurretik, nola interpretatzen duzu, ezta? Beste boteregune batean geratu dela eskuina. Bai, azkenean Nafarroako Federazio eta Kontzejuen lehendakaritzaren hautaketan PSN ez ezik, baita independente askok nire burua aukeratu zuten, eta hori baita esanguratsua da, eta hemendik baita eskertu nahi nieke hori bere botoa eman izana. Haizu, independenteen mundu hori, ez da? Ez dela erreza jakiten, ezkerrera egiten duten, eskuinera egiten duten, eta, aurrera begira, hainbat erronka dituzue, batetik despopulazioa, hainbat herri eskualde usten ari direlako, eta horren kontra zer egin daiteke, ezta, fenomeno horri aurre egiteko. Bereziki, hau gertatzen ari da, Estellerrian, nolabait esateko, eta Nafarroako Pirinio, aurre Pirinio eskualde horretan, ezta? Bai, hor argi daukagu, Nafarroako erakunde guztien bete beharra dela, despopulazioari irtenbide bat ematea. Eta horretan, baita ere, eremu horien garapen sozioekonomikoa sustatu eta suspertzea, eta horretarako ezinbestekoa ikusten dugu baita indar politiko ezberdinen arteko adostasuna izatea, eta horretan lan egingo dugu. Hori da, haizu, aurrekoan federazioak dituen erronken artean beste bat aipatu zenuten transizio ekologikoa eta energetikoa lehentasunen artean jartzea, ezta? Nola aurreztu energia esate baterako? Bai, azkenean tokitan entitateak transizio energetiko eta ekologiko hori baita egin behar dugu eta neurriak ezarri behar ditugu bai gure udaletan, kontzejuetan. Eta azkenean gizarte osoari energia aurrezteko eta horretan baita hori erronka potoloa da. Ez da bakarrik toki entitatei deritzena, baina hor baita paper nagusia edo izan behar dugu. Haizu, eta indartu zer eta autokonsumoa? Bai, hori da azkenean gure ustetan autokonsumoa indartu behar dugu eta baita horren inguruko komunitate energetikoak suspertu edo sustatu egin behar dugu. Beste kontu bat, zerbitzu publikoak indartu behar direla eta hori ere zure xede erronka nagusien artean. Azkenean, herritarren guztien eskubidea bermatu behar ditugu toki entitateetatik eta hor zerbitzu publikoak indartzea erronka baita potoloa da. Dena den ez da erreza, ez da? Nafarroan 346 kontzeju, 272 udal eta 71 komunitate tokiko egitura hori mantendu beharko litzateke oso dispersatuta dago, zein da zure iritzia? Hor uste dut, edo uste dugu toki administrazioaren legearen erreforma egin behar dela eta erreforma hori nola ez, lehen esan bezala alderdi ezberdin arteko adostasunarekin egin behar da, ez, eta baita herritarren parte hartzearekin horrekin
uste dugu ba zerbitzu publikoak ba leku gehiagotara eta zerbitzu publiko kalitate on ba hobea izango dutenak helduko direla. Aizu, dena den kontzeju batek dituen eskumenen artean. Baten bate galdetuko dio bere buruari, ezta? Zer dago? Oso horre txikiak direlako, ezta? Bai, azkenean... Zate baterako zure zonaldean. Bai, niazen nire, bueno, Tafallaldean edo erdialdean kontzejoa daude, baita udal txikiak ere, eta eskumenen artean, ba, kontzejoak bada eguneroko gauzak edo herriko eguneroko gauzak ba, kudeatzea. Eta udalak badauka, ba, bada kontzejuena arteko ba nolabaiteko elkartea eta orduan hor udala da mailan kontzejuena bada hori ba egunerokoa kudeatzea eta gero udala legoke horien gainetik ez da gertatzen eskumenen kompetentzien zapaltzea eta gero ere udal eta gobernuaren artean edo udal eta komunitateen artean ez da ez azkenean bakoitzak bere eskumenak ditu eta normalean ez dira zapaltzen. Hori da, aizu, beste kontu bat, beraz, mapa hori berritzea ez duzu ikusten beharrezkoa, edo zenbait gauza aldatuta horri eutxi dakioke, mankomunitateak apur batean hori beste modu batera antolatzea. Lehen esan bezala uste dugu edo uste dute ba, tokia administrazioaren legearen erreforma egin behar dela eta horretarako ba, alderdi ezberdinen adostasuna izan behar da. Ezin dugu aztu ba, Nafarroa oso plurala dela eta hori baita ba, toki administrazioaren legearen erreforman ba, isla izan behar du. Aniztasuna bai, kontsentsuak bilatuko baita. Dituzula, baino aurrean eskuina daukazu, ez da? Zenbaterainoko loturak egin daitezke UPN, PP aurrean dituzuelarik? Bueno, azkenean ni... Edo maila municipalean bestelako giro bat egoten da? Bai, osea, ni Tafallako udalean eguneko plenoetan edo eta komitxoetan ateratzen diren gauzak eguneko handi bat bai UPN, bai PSN, bai Geroa Bai, bai H. Bildu, bai IT, bai kontigo zurekin. Aho batez. Aho batez egiten dugu. Bai, badira beste gauzatzuk, ba ez mainon udalkudeaketari da gokionean, ia eguneko handi bat, ba hau batez, egiten dugu. Eguneroko kontuak, ez da? Aizu, ez dakit, mapa lokalari buruzko, tokiko mapari buruzko, aurretik egondako proiektuak errepasatzen egon naiz, eta, bueno, proiektu bat egon zen, Eusko Gobernuko zen, bueno, presidente aldi horretan, eta hor, bueno, proposatzen ziren 11 eskualde, ezta? Arga izenekoa, hor Iruña herria eta inguruko perimetrotiko sogertu dauden herriak, Bidasoako eskualdea, hor pentsatzen dute Baztanaldea eta Malerreka, Ega izenekoa, hor Jurramendi eta Lizarraldeko herribera, Irati Aragon izenekoa, Larraun Leitzaran, Pirineoa izenekoa, hor Zangoza eta Aurre Pirineoa, Herribera, Goi Herribera, Sakana, Izarbeibar eta Erdialdea. 11 mankomunitate. Proiektu horri eutsi beharko litzaioke kontsentsurik badago horri eusteko. Bueno, ba, legealdi honetan finantzak eta eremuan ba, aurrera pausoak eman dira bai transferentzia arrundetan zein inbertsioetan eta uste dugu ba, beste aurrera pauso bat eman behar dela ba, hori ba, eskualdeen garapenean horretarako lehen esan bezala ba, adostasuna eta ezberdin arteko parte hartzea ezinbestekoa da. Nafarroa ba, oso plurala eta dibertsoa da eta ba guztion parte hartzea eta adostasuna edo adostasun gehiago bat lortzea ba ezinbestekoa ikusten dut. Tokiko administrazioan udaletan eta kontzejuetan esan duzu akordioak lortzea errezagoa dela mankomunitatean erreza ez. Esan dut ba lortzen direla normalean eguneroko gauzetan ba ez dagola desadostasun handirik. Bai, antzeko zerbait gerta daiteke Nafarroko udaleta kontzejuen federazioan edo nolabaiteko itzal politiko bat badauka, ez da? Federazioak zenbaterainoko pisu politikoa. Azkenean, pisu politikoa da, federazioak osatzen dugunok politikoa gara.
osea, edo politika egiten dugun pertsona gara, ez, edo militanteak, eta hori baita, ba, bere pisu politikoa du, azken ejekutiba gehiengo aurrerakoia du, eta horren isla baita, hori baita, ba, maiatzan izandako hauteskundeen emaitzak, ba, horrela eman ziren. Alderdi zenbaitek osatzen duzuen federazioa dela, bai. Eta zureari begira, ezta? EH Bildu. Beti esan duzu, azpimarratu duzu, alderdi municipalista zaretela bereziki. Zergatik, bai. Zer dago horren atzean? Horren atzean, ba, emaitzak daude. Azkenean, Nafarroa mailan lehen alderdi, osea, zinegotzi gehien dituen alderdia gara, eta horren hori esan du, ba, alderdi municipalista gara gu. Municipalismoa hori, ba, sinesten dugu eta beti gorako, ba, hori, politika egiten saiatzen gara. Aizu, eta dena den, bai, zinegotzi gehiago dituzue, hautetxi gehiago, baina UPN aurretik daukazue, ezta? 16.000 boto gutxi gora bera Nafarroan. Bai. Bai, bueno, maion zinegotzi kopuru ba gehiago, ez. Hori da. Aizu, beraz, bueno, nola gobernatu, ezta? Kontzejuak eta udalak eta mankomunitateak. Zure inguruan, esate baterako, Tafalla inguruan, nola daukazue gobernatuta hori? Bueno, ze galdera zaila. Ba, Tafallan badaude bai udal txikiak, bai udal handiagoak, eta baita ba, kontzejuek osatzen duten udala daude, horri lotuta badaude baita mankomunitateak, bai ur eta eur mankomunitateak, eta baita ba, zerbitzu sozialen mankomunitateak orduan, guzti hori, ba, kudeatzea nahiko zaila da, eta horri erantzuna eman behar dio, edo uste dugu eman behar diola, ba, toki administrazioaren reforma hori, ez, mapa lokalaren garapena. Eta hondakinen kudeak eta horrelako kontuak, ez da? Eta gero, Nafarroako gobernutek iristen diren diruak, edo, bueno, nola kudeatzen duen udal bakoitzak dirua, ez da? Horretarako zenbait irizpide ere eman ditu gobernuak, ezta? Bai, finantzak eta inbertsioak eta nola egin behar dituen gobernuak oso gerezpanago edo Nafarroako parlamentuak zenbait irizpide ezarrita dituela udaletan, ezta? Gertatu delako sarritan, bueno, honetan inbertituko dut eta baian ez da bidezkoa eta azkenean Nafar gobernutik heltzen den dirua justifikatu behar da, diru publiko guztia justifikatu behar da eta proiektua bati diru kopuru bat ematen bazaio ba proiektu horri proiektu horretan sartu behar da, ezin duzu beste proiektu batera bideratu, ez beste gauza bat eta hori, osea, oso kontrolatuta dago. Bueno, Tafallako alkatea zara, federazioko presidentea, kotxe hartu beharko duzu, ez da? Kilometro franko egin beharko dituzu. Bai. Azkenean, ba, alkate izateak ba, lan handia dauka, eta orain ba, beste lan bat, edo federazioan lehen dakari izatea, eta hori, bueno, ba, erronka polita da, oso pozik nago gaude, ilusioz beteta, eta baita lan egiteko gogoz. Aizu, Kaparrosotik erratzura, eta ez dakite, esate baterako, Irunberritik sakanara, ez da? Zehan itzaren Nafarroa, ez da? Eta Kortesetik, ba, Altsasura, eta bazkenean, bai, Nafarroa handia da, plurala, eta guztientzat baita, ba. Eta ez dugu ezagutzen, ez da? Sarritan. Bai, nik ustut, hemen egon nintzen lehen aldian, esan nizula, Iruñan badagoela Pamplona zentrismo bat, eta orduan hemendik ateratzea oso zaila da, eta Nafarroa ba, oso handia da, oso zabala, oso polita baita, eta ezagutu behar dugula. Nik ez dakit, baina, bueno, mendialdea eta familiako loturak eta gehiago ezagutzen dugu, eta gertuago gaude ere, Iruñea iparralderago dagoelako, ez da? Baina, Herribera aldera joan, Tafalla aldera joan, Estellerrira ingurura gerturatu, eta horre, deskubritzen duzu, Kaparroso, Milagro, ez da?
Bai, daude herri handi txiki eta konzeju pila bat, ba, oso oso politak eta oso oso interesgarriak eta ba, ezagutu behar ditugunak. Tafalla, besteak beste, Hori da. eta Tafallako festak. Hori da. Abuztuaren erdialdean. Hamalautiko gaira. Oso ongi, ba, berriz ere etorriko zara horren kontura. Eta Tafallako alkate eta federazioko Nafarroako Udal eta Kontzejuen Federazioko presidente gurean Xabi Alkuaz. Mila esker eta nahi duzun arte ongi izan. Eskerrik asko zuei.